Ba, eguardi on guztioi eta mila esker etortzagatik. Gaurko honetan gure kanpainaren aurkezpena egin nahi izan dugu non eta Bizkaian, nun eta Ezkerraldean eta nun eta Sestaon. Eta horrek badu gure ustez lotura bat Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektu politikoarekin. Sestao da prekariedaren indizeetan prekarioa den bizimodu altuena duen herria Euskal Herrian, ego Euskal Herrian eta Euskal Herri osoan. Sestaon zegoen La Naval eta Labe garaiak, hor ikusten ditugunak. Por cierto, azken labe hori rehabilitatzen ari da Euskal Herria Bildurei esker. Eta Sestaon bikoiztu egin du Euskal Herria Bildu bere ordezkaritza udalean. Eta hori nik uste dut adierazgarria dela. Eta horrek ordezkatzen duela ze motatako proiektu politikoari buruz hitz egiten ari gara Euskal Herria Bilduri buruz hitz egiten ari garenean. Proiektu abertzalea, proiektu soberanista, proiektu sozialista, ezkerrekoa, aurrerakoia, langilea eta herritarra. Horregatik gaude gaur Sestaon hori aldarrikatzeko berriz ere. Euskal Herria Bilduk hauteskunde munizipalak irabazi egin zituen ego Euskal Herrian. Eta beraz, lehen indar politikoa eta indar bozkatuena bilakatu zen orain dela aste batzuk, apenas orain dela aste batzuk. Eta bagatoz berriz ere hauteskunde hauetara irabazteko asmoz. Sekulako kanpaina egin genuen munizipaletan, eta sekulakoa jende honekin egingo dugu baita ere, orokorretako kanpaina, nola ez. Eta badaukagu erronka bat, eta uste dut erronka horri alaitasunez, postasunez, irribartxu egiten diogula aurre. Eta da, hauteskunde orokor batzuetan ere, ezker independentista, ezker soberanista, Euskal Herri luze zabalean, aukerak ditu lehen indar bozkatuena izateko ego Euskal Herrian. Eta hori sekulakoa da, eta hori eginen dugu, erosaiatuko gera. Eta hori nire ustez ere bigarren erreflexio politiko batetarako aukera ematen du. Eta da, ziklo aldaketa horretan bigarren urrats bat eman dezakegu, eta eman dezakegu indarrez. Guretzat hauteskunderi zailenetan ere ezker independentista frogatuko du Euskal Herrian indar indartsua dela, indar artikulatzailea dela, herritarra, langilea, abertzalea, burujabea eta alaia. Eta uste dut hori dela bigarren erreflexio politikoa. Eta zergaitik ematen da hau, gauzak ongi egiten ditugulako, lana ongi egin dutelako, Euskal Herria Bilduk zarata gutxi eta lan asko egiten duen indaran hitza da, fronte zabala da, kultura politiko ezberdinetatik eratorritako jendearekin osatua. Eta horregaitik galdetzen digutenean zergaitik igotzen zarete etengabean. Eta espero dugu oraingoan ere eta ziur nago igoko garela. Nik bi aspektu aipatuko nituzke. Lehenengoa, printzipioak ditugulako. Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Bildurentzat politika printzipioak dira. Eta gu bi printzipio nagusi ditugu. Eskubia gelditzen dugu, eta bi, lehenengo herria eta gero alderdia jartzen dugu beti mai gainean. Hori da gure lehentasuna. Eta horregaitik, seguraski, jendeak saritu egiten du Euskal Herria Bildu. Ezberdina garelako. Ezberdina garelako eta politika ezberdin egiten dugulako. Zer jokatzen du Euskal Herriak? Zer dauka aurrean Euskal Herriak hauteskunde orokor hauetan? Espainian estatuko hauteskunde orokor hauetan. Egun hauetan ikusi dugu nazio bat errepideetan, txirrindularitza asko maite duen herri bat, eta nazio asko maite duen herri bat errepide guztiak betetzen. Euskaldunok gauza asko maite ditugu. Gauza asko maite ditugu. Eta gainera zaindu nahi ditugu maite ditugun gauzak. Badago abesti famatu bat horretaz hitz egiten duena. Asko maite ditugu gauzak eta zaindu egiten ditugu maite ditugun gauzak. Gure herria, gure naziotasuna, gure hizkuntza, gure eskubide soziala, gure eskubide nazionalak. Ba, Euskal Herriak aurrean duen erronka da, baduela aurrean eta parean mehatxu bat gauza guzti horien kontra. Maite ditugun gauzen aurkako mehatxu orokor bat dago hauteskunde honetan jokoan. Hori da aukera bat, mehatxu egiten diotenak maite ditugun gauza guztiai. Eta hori, PP Vox, Feibox taldearen eskutik dator.
Eta hori da jokatzen duguna. Eta badago bigarren aukera bat. Eta da esperantzaren, ziurtasunaren, lanaren, konpromisoaren, printzipioen, askatasunaren, berdintasunaren blokea osatzen duen esker soberanistak. Bi aukera hoiek daude. Eta bi aukera hoien artean ni ziur naiz herri honek, Euskal Herriko herri langileak zer bozkatuko duen datozen hauteskundetan. Beraz, oso animatua gatoz, tajora eta tajorako deia egin nuen etengabean, eta tajoan jarraitzen dugu. Eta zentzu horretan esan nahi dut, hogeta iruan ere, Euskal Herria Bilduren eskutik, Euskal Herriak, ego Euskal Herria kasu honetan, irrifar, antifascista, burujabe, ezkertiar, berdintzale, feminista bat, eraikiko duela berriz ere gau magiko batean. Aurten bi San Joan gauak egongo direlako. Bata ekainean eta bigarrena uztailean. Eta hori Euskal Herria Bildu posible egingo du guk magia politikoa egiteko ere aukera eta kapazitatea daukagulako.